Irakurria nuen liburu zarretan, zurez eta urrez forraturiko liburuetan, demoninoa mundura agertzen danean gauzarik babesgabeenak antzeman eta gatibatuz azaltzen dala. Hala harrapatzen dituela lurreremuak, burgoak baino aizeago. Hala animalia deslaiak, kortako abereak baino aizeago. Hala populu basak, monasterioetako biztanleak baino aizeago. Gu, fraide errukarrion eginbidea, gaizkinaren gatibu horiengana hurbiltzea dala irakurri dot liburu hautzestatuotan. Gure zerbitzura basamortuko bakardadean egitea ona dela. Ona dala animalia salbaien aldamenean belaunikatu eta otoitz egitea. Eta gure jaunaren desira ona dala, alaber, herrialde eretikoetara hurbildu eta populu xeheari bere baitan sarturiko galtzagorria erakustea erlizionearen izpiluan. Begira ezazue zeuen bihotzetan izekitzen ari den infernu txikia erranez eta ontza obratzeko bidea seinalatuz.